Bueno, nire parte hartzea edo nire ponentzia pixka bat izan nahi du marko orokor bat zehaztea. Nolabait, nolako aldaketak, nolako inovazioak eta beste herrialde batzuetan etxez etxeko laguntza nola zehazten den, nolako sistemak erabiltzen diren, eta batez ere zehaztea nolako aldaketak ematen ari diren, nolako berrikuntzak eta nolako tendentziak ikusten diren. Eta hortik abiatuta, ba, ze puntu ditugun edo ze puntutan pentsatzen dugu gure ikuspegitik egin beharko liraketela hausnarketak gure artean, bai Euskadi mailan, baina baita ere beste lekuetan, nolako hausnarketak edo ze gauzetan zentratu beharko genukeen gure debatea. Aldatzeko. Me paso al castellano. Un poco lo que quería o lo que va a consistir esta ponencia introductoria es un Sarrera itzaldi honetan deskribatu egingo ditut zer nolako etxeko laguntza zerbitzu dauden gure inguruko herrialde batzuetan. Arreta jarriko dugu bereziki Frantzian, Alemanian, Erresuma Batuan, Suedian, Holandan. Eta honen helburua da, edo gure alegina izan da, identifikatzea zer nolako joera, zer nolako berritasun eta zer nolako jardunbide egoki garatzen ari diren herrialde horietan. Einadi batean, iruditzen zaigulako batzuk identifikatu ditzakegula eta askotan ez dire izango berez jardunbide egokiak, baina bai izan daitezkela aldaketa batzuk arretan bateko orduan zer pentsatua eman dezaketenak. Beraz, aipatuko ditugu, aurkitu ditugun edo identifikatu ditugun joera eta berritasun eta esan bezala jardunbide egoki horiek guretzat baliagarriak izango direlakoan, ikasteko bide emango digutelakoan. Bai guretzat eta bai beste autonomia erkidego batzuentzat. Eta euskaraz ere esan dudan bezala helburua da hausnarketa bat piztea. Zer nolako gaien inguruan pentsatu dezakegun ikusteko. Eta batez ere arreta zerbitzu honetan pentsatuta. Gaur kontatuko dugunaren oinarria dira guk egindako lanak. Batetik, Gasteizko udalarentzat egindako lan bat, berbideratzen saiatzen ari direlako etxeko zerbitzua, eta bestetik ere Bartzelonako aldundirako egindako lan bat. Gu saiatu gara hain zuzen ere honetan oinarritzen aurkezpen honetarako esparru bat emateko eta baita ere esan beharra dago identifikatutako joera berritasun eta jardunbide egoki horietako asko ere gonbidatuak direla gaur. Horregatik ditu hemen Bartzelonako udaleko, Gasteizko udaleko, Gaztela eta Leongo gobernuko, baita ere Euskal Hirigune Elkargoko eta Matia Institutuko hizlari batzuk hitz egin dezaten nola eraman duten aurrera haien praktika hori. Gainera gure gertuko testuinguruetakoak direlako. Beraz, goazen orain joeretara. Eta lehenengo joera hau iruditzen zait garrantzitsua. Iruditzen zait garrantzitsua dela aukera askea sustatzea. Eta herrialde askotan, gehienetan agian esan genezake, asko azpimarratu da, asko indartu da, tresnen bilaketa bat, zeinaren arabera aukeratu ahal izango den nork emango dion erabiltzaileari bere zerbitzua. Eta hori dela eta zerbitzuaren kalitatea hobea da eta baita ere aukeratu daitekeenez nork emango duen zerbitzua, ba horrek normalean asebetetasun handiagoa ekartzen du. Beraz, interes badago askatasunez aukeratzeko nork emango dizun zerbitzua, eta esango nuke hor bi arrazoi nagusi daudela. Alde batetik pertsonalizazioaren ideia hori, malgutasuna, zurruntasunik ez egotea, gertuko zerbitzuak jaso ahal izatea,
eta horrere ezintasunek eta desgaitasunek eragin handia dute, pertsonek erabaki behar dutelako nork zainduko dituen. Baina badago ere bestelako logika bat merkantilagoa dena, eta arrazoia izan ala ez, ulertzen da hornitzaileen arteko lehia kalitate handiagora eramaten gaituela, kostu murrizketa batera, eta herrialde askotan horren ondorioz nagusitu da ideia bat zeinaren arabera zerbitzuetara ez gara sartzen udalen edo erakundeen kontratazioen bitartez, baizik eta prestazioen bitartez. Hau da, prestazio horiek albidetzen dute pertsona hori zerbitzura sartu alizatea, eta ez erakundearen bitartez. Eta horren berri emango digu Jean-Jacques Manterolak, Frantzian funtsian horretan oinarritzen baita, Alemanian ere egoitzetara sartzeko eta etxeko harretarako prestazioak bideratzen dituzte. Eta adibidez, Herbereetan, Erresuma Batuan ere logika hori erabiltzen dute prestazioena. Gipuzkoan ere laguntza pertsonalerako prestazioak hain zuzen ere eredu hori garatzen du, ez da, kontratatutako zaintzaile hori ordaindu ahal izateko. Eta baita ere, zerbitzuaren araberako prestazioa etxeko harretarako. Ez agian hain ezaguna Euskadin, baina erkidego batzuetan gero eta zama handiagoa du. Gero eta gehiago erabiltzen dute. Eta baita ere, herrialde nordikoetan, prestazio ekonomikoak ez dira hain maiz erabiltzen, baina haientzat bai da garrantzitsua ere askatasunez aukeratu alizatea Suedian, Danimarkan, adibidez, bilatzen dute aukera bat baino gehiago eskaina elizatea erakundei dagokienez. Horrela erabiltzaileek aukeratu izango dute ez prestazio bat eta horren arabera zer erosiko duten, baizik eta bai dutela erakunde sorta bat eta udalari esan dizaiokete. Ba, nik nahiko nuke zerbitzua udalaren enpresa honek ematea eta ez besteak. Akreditazio bitartez funtzionatzen dute enpresa horiek eta nolabait erakundearen babes hori dute nolabait. Noski, denak ditu bere arriskoak eta bere abantailak. Eta guztia da eztabaidagarria, irutzen zait prestazioen alderdia ere badela bere alde honak eta txarra dituen zerbait eta eztabaidagarria dela ere. Era berean. Bigarren joera da, gero eta gehiago ikusten ditugula hornitzaile pribatuak. Baita ere, erakunde publikoen etxeko arreta zerbitzuen hornidura horretan. Gero eta gehiago parte hartzen dute erakunde pribatuek. Eta ez da era berean gertatzen herrialde guztietan. Alemanian iaia maila berean parte hartzen dute irabazi asmoa dutenak eta irabazi asmorik ez dutenak. Eta parte hartzen dute soilik egoitzetan, baita ere parte hartzen dute adibidez etxeko harretan. Erresuma Batuan, Eskoziaren kasuan, emandako harreta orduen 142 publikoak dira eta 145 pribatuak. Eta osartzen dira, ba, irabazi asmorik badutenak eta ez dutenak. Agian gero, Jean-Jacques azalduko digu pixka bat gehiago nolakoa den bere eredu hori Frantzian. Beraz, badago merkatuaren lehiaren alderdi hori. Eta horri dagokionez, erakunde publikoak ere lehian ibiltzen dira kasu batzuetan. Frantzian, Suedian, Danimarkan, izan ere pertsonek aukeratu baitezakete zerbitzu publikoaren edo pribatuaren artean, beti plazak libre baldin badaude noski. Beraz, erakunde publikoek ere horre lehian diar dute. Pertsonak aukeratu dezakelako zentru pribatua edo publikoa. Explicamos muy rápidamente las distintas. Hemen oso azkar ari gara aukera guztiak azaltzen, baina egon dira autonomia erkidego batzuk, herrialde batzuk, apostu bat egin dutenak partaidetza publikoko erakundeak sortzeko. Jabetza publikokoak
hainbat formularekin, etxeko arreta hori eskaintzeko. Katalunian adibidez, egon dira era horretako esperientzia batzuk, Nafarroan ere bere formulak dituzte, eta badago ere interes handia piztu duen beste ildo bat, eta da kontrataziorako formula alternatiboak bilatzea, izan daiteke klausula sozialen bitartez, izan daiteke itun sozialen bitartez, emaitzen araberako ordainketen bitartez, zeinetan udalek ez dituzte soilik arreta orduak ordaintzen, baita ere ordaintzen dute helburuak erdietsi direlako. Eta kontratatzeko modua etxeko laguntza zerbitzu honetan bada nolabait administraziotik zaindu nahi den zerbait. Hau da, ez da eskaintzen inolako kontroli gabeko hornitzaile sorta bat, administrazioak hor parte hartzen du eta batzuei ematen die akreditazio hori. Hori ikusten ari gara hainbat herrialdetan. Hirugarren joera bat da, gero eta gehiago jartzen dela arreta behar handiagoak dituzten pertsonetan eta baita ere zaintza pertsonaletan. Estaldura tasa handia zuten herrialdetan tasa horiek murriztu egin dira eta gero eta gehiago jarri da arreta behar konplexuagoak dituzten pertsonengan. Hau da, joan dira pixka bat errelebatzen prebentziozko izaera zuten zerbitzu horiek, mendetasun handiena duten pertsonei zaintza horiek emateko eta baita ere zaintza pertsonal hori eskaintzeko. Beraz, horren ondorioz askotan ez dago katalogo publikoan etxeko zerbitzu hori. Edo gerta daitekena ere da bestelako finantzaketa iturri bat erabiltzea. Gero eta gehiago ikusten ari gara herrialde askotan etxeko arreta jartzen dela zaintza pertsonalaren barruan eta logika dela gizarte laguntzarena eta zentzu horretan badela selektiboagoa, adibidez aukeratzen dira hainbeste baliabide dituzten pertsonak. Badago ere beste elementu garrantzitsu bat eta da gero eta tresna sofistikatuagoak garatzen ari direla erabiltzaileen estratifikazio bat egiteko, horien beharrak ebaluatzeko eta jarraipen bat egin ahal izateko. Berariaz diseinatutako tresnak erabiliz. Eta badira ingurune komunitariorako diseinatutakoak. Egoitzetan badituzte tresnak eta maiz erabiltzen dira. Horiek nahiko orokortuta daude, baina gero eta gehiago ari dira garatzen bestelako eskala homogeneo batzuk, behar adinako kontrastea eta validazioa dutenak, hain zuzen ere etxean eta ingurune komunitarioetan erabili ahal izateko. Horri esker, hobeto egiten da erabiltzaileen estratifikazioa, hobeto ebaluatzen dira beharrak eta baita ere pertsonen egoerak eta baita ere noski esku hartzen eragina. Eta horrekin batera, esan daiteke, ere, kasu askotan, jomuga preventiboago horiek bestelako zerbitzu merkeago batzuei esleitzen zaizkiela. Adibidez, urtean behin etxeetara egiten diren bisita horietan, derrigorrezkoa baitira zenbait herrialdetan. Eta pixka bat aldatu egiten da etxeko laguntza zerbitzori ulertzeko modua eta bestelako programak bideratzen dira lehen zerbitzuen baitan eskaintzen ziren tresna batzuk eskaintzeko. Laugarren joera bada autokudeaketarena eta lurraldearen arabera antolatzearena. Askotan hitz egiten da desprofesionalizazioa edo ingelesezko hitza baliatuz tailorizazio esaten den hori, hau da neurrera egite hori. Eta horren arabera esan daiteke lantegi handi bat bezala kudeatzen dela etxeko laguntza zerbitzua. Eta hori ez da soilik Espainian eta Italian gertatzen, Alemanian ere gertatu izan da. Etxeko zerbitzu horietan egiazko etxeko laguntza zerbitzu hori eman dutela langile batzuk ez dutenak beharrezkoa den prestakuntza,
beharrezkoa den gaikuntza, eta beraz, nabarmen ikus daitezke desprofesionalizazio joera horiek. Horren aurrean, azken urteotan, eredu batzuk sortu dira, eta eredu horietan saiatu dira gertukoagoa den zerbitzu bat eskaintzen, zerbitzu komunitarioago bat, eta saiatu dira ere profesionalen autokudeaketa hori sustatzen. Denok entzun dugu, bultzork ereduaren berri, Herbeletan erabiltzen dena, edo baita ere Bartzelonako superirla sozial horiek denok entzun dugu, horiek egiten ari direla, badakigu ere, Erresuma Batuan badaudela ongizate taldeak edo mikroenpresa komunitarioak, Radical Home Care izenekoak, eta azken batean haue bilatzen dutena da arreta pertsonalizatuago bat eskainial izatea, talde txikiagoetan, gertutasun handiagoarekin, lurraldarekiko atxikimendu handiago batekin, batez ere leku txikietan, eta baita ere bilatuz alduntze bat profesionaletan, eta baita ere azpimarratuz arreta jasotzen duten pertsonen indargunea. Askotan ingurune txikiago hauetan lan egiten dutenek, profesional gutxiagorekin, baina gaikuntza handiago batekin gertatzen dena da, erantzun maila asko hobetzen dela. Eta hain zuzen ere Martak honen berri emango digu, azalduko digu nola egin duten Bartzelonan. Beraz, hori beste joera bat genuen, bosgarrena, osagarritasuna eta dibertsifikazioa. Ikusten ari gara, badaukagula batetik katalogo txiki, ongi ezarritako zurrun eta itxi bat, adibidez, gaur egun mendetasun legearen barruan eskaintzen zaiguna, eta horren aurrean herrialde batzuek nolabaiteko zerbitzu sortak eskaintzen dituzte etxeko laguntza zerbitzurako, elkarren artean osagarritasun handia dutenak, eta horrela trantsizioak arinago gertatu daitezke. Malgutasun handiagoa eskaintzen dute. Adibidez, Alemaniako mendekotasun zerbitzuan, era askotako zerbitzua kombinatu daitezke. Adibidez, egunaren erdian eguneko zentroara jotzea eta beste erdian etxeko laguntza zerbitzua baliatzea. Azken batean, dibertsifikazioa erraztu egiten da, sorta zabalagoak eskaintzen dira, osagarriak dira, eta uste dut horiek ez direla beharradina aprobetxatzen gurean. Adibidez, ikusten ari gara ere zerbitzu osagarriak garatzen direla, adibidez, etxera eramateko otorduak, adibide argi bada udal batzuetan eta herrialde batzuetan, horretarako programa oso interesgarriak egin dituzte otorduekin lotuta, edo baita ere badago urruneko asistentzia, baita ere eguneko arreta, badaude zaintzaileek atxeden hartzeko zerbitzuak, eta azken batean zerbitzu osagarri hauek nire ustez joera interesgarri bat erakusten digute. Gurean ez da beharradina garatu, baina oso interesgarriak dira hain zuzen ere etxeko laguntza zerbitzua osatzeko. Baditugu ere, dibertsifikazioa erakusten duten joera, badaude adibidez gaueko etxeko laguntza zerbitzuak, badaude ere larrialdietakoak, edo ultraintentsiboak, eta hori izan daiteke, ba, pixka bat, barneko langilea dituen etxeko zerbitzuaren baliokidea. Azken batean, badaudelako pertsonak, mendetasun egoera oso konplexua dituztenak, eta 24 orduz arreta behar dutenak. Eta herrialde batzuetan, hain zuzen ere, horretarako zerbitzuak diseinatu dituzte. Eta iruditzen zait, honek balio erantsi bat ematen diola, etxeko laguntza zerbitzu honi, eta laguntzen duela ere oinarrizko laguntza hori eskaintzen. Eta hor, badago ere beste jardunbide egoki bat azpimarratu nahiko nukeena, eta da etxean egiten den errehabilitazioa. Batzuetan, ospitaleko alta, jasotzen duten erabiltzaileek behar izaten dituzte errehabilitazio programa oso intentsiboak, fisioterapiarekin, birgaikuntza terapiekin,
Eta kasu horietan, pertsonen autonomia sustatzeko, autonomia berreskuratzen laguntzeko, egiten dituzte etxean bertan, adibidez Danimarkan, eta han oso handia da. Etxeko laguntza zerbitzuak modu horretan eskaintzen duen zerbitzua, erabiltzaile askori laguntzen die. Eta baita ere, etxerako bisita horiek batzuetan badira osasungintzarekin lotuagoak, beste batzuetan adibidez gizarte langintzarekin lotuagoak, eta ikusten ari garen jardunbide egoki gisa da nola bisita horiek sistematikoki egiten dituzten adinekoekin, eta horrela sistematikoki egiten dute jarraipen bat, balorazio bat, eta hori bai dela benetan jardunbide egokia prebentzioaren ikuspegitik. Eta zeigarren joerarekin, amaituko dut joerekin, oso interesgarria iruditzen zaigu ere arreta integratuaren eta kasuen kudeaketaren joera. Hainbat herrialdetan, eta horren adibideak ere baditugu, adibidez Gaztela eta Leonen edo Gipuzkoan, ikusi dugu nola hainbat lekutan programak martxan jarri diren etxeko zerbitzuak integratzeko. Baliabideen koordinazio hobe bat lortuz eta komunitatean bizi diren eta mendekotasuna duten pertsonen zerbitzu horiek era hobean koordinatu ahal izateko. Eta zer formula erabiltzen diren? Ba, batzuetan prestazioak aisialdira, fisioterapiara, zaintzara, era askotako zerbitzuetara iritsi ahal izateko. Prestazioi esker anistasun bat finantzatu daiteke, zerbitzuen anistasun bat. Baina noski, finantzaketaz gain beharrezkoa da ere kasuen kudeaketa intentsibo bat egin ahal izatea. Eta hor, adibidez, ba, posible izango litzateke profesional espezializatu batek zerbitzu sorta nahiko zabal eta dibertsifikatu bat kudeatzea. Ez gaude ituta agian horretara, ez da? Normalean adibidez udal zerbitzuetan modu espezializatuago batean jokatzen dugu. Honek eskatuko luke baita ere baliabide komunitarioen sorta zabalago bat edukitzea. Eta noski, gizarte zerbitzuak, osasungintzako zerbitzuak datozkigu burura, honi buruz egiten dugunean, baina bestelako zerbitzuek ere koordinazio eta komunikazio eraginkorrak egin daitezke, benetan arreta integratu bat eskaini ahal izateko eta kasu kudeaketa aberatsago eta malguago hori egin ahal izateko. Horrela azken batean arreta sorta horien pertsonalizatuagoak izatea lortuko genuke, eta baditugu esperientzia asko erakusten digutak badituela eragin oso positiboak horrela lan egiteak, horrelako programak onuragarriak dira. Azken joera orain bai, zazpigarrena, eta azpimarratu nahiko nuke azken urteotan landu ditugun programa batzuetan oso modu zehatzean ere egin izan dutela. De evaluación. Yo creo que en gran parte, antes hablábamos del protagonismo de la provisión de servicios por parte de entidades privadas. Erakunde pribatuen provisioaren beharra aipatu dugu. Orain, ostera, badirudi administrazioa zentzu batzuetan ez dela zuzenean zerbitzuaren arduradun, baizik eta kontratazioaren arduradun da. Eta herrialde askotan zerbitzuen inspekzioari orain ematen diote garrantzi administrazioetan. Askotan zaintzak ebaluatzeko agentziak sortu dituzte, adibidez Ingalaterran, Eskozian, hori da administrazio horien adibidea, hori da. Eta hor eredu interesgarriak daude. Izan ere, agentzia horiei akreditazio funtzioa ematen zaie, ikuskatzeko eta ebaluatzeko
eginkizuna ematen zaie, bai? Zerbitzu sozialen inguruan. Agentzia horiek egoitzetako arretara bideratuta daude. Hor, osasungintzan eta gizarte zerbitzuetan badituzte eskumenak, bestetan agentziak bakarrik zerbitzu sozialetaz arduratzen dira, baina geroz eta gehiago, eta gainera kontuan hartuta hor begira da jartzen dutela nagusiki egoitzetan, geroz eta gehiago, hala ere, badaude agentziak kalitate estandarrak bultzatzen dituztenak eta ebaluaketak egiten dituztenak eta jardunbide egokien manualak eta eskuliburuak argitaratzen eta horren bestez da gehiago bideratuta daude komunitate aretara eta aretara integral batera buruar. Beraz, gero entzungo dugu liburuz gehiago, baina dena den etxeko laguntzuen eredu hori gaur egun oraindik ez dago erabat garatua, eta hor, ebaluazioa, hau da, etxeko laguntzaren eragina, nola ebaluatu jakiteko hor, garapen gehiago behar dugu. Eta hor, informazio gehiago behar dugu udalen aldetik, adibidez, jakin behar dugu zenbat ordu ematen diren, zer nolako zerbitzuak eskaintzen diren, iruditzen zait urruti gaudela, oraindik, zerbitzu kalitatea ebaluatzetik, eta bestetik, urruti gaude, jakitetik zer nola hobetu behar ditugun, ematen ditugun zerbitzu horiek. Ebaluazio sistema horien utxune hori hobetu beharko dugu, sistemak hobeto garatu alizateko. Gainera, garrantzitsua da esatea, agentzietan, bai, etxeko kontuetaz eta egoitzetaz arduratzen diren agentzia horiek, ebaluazioaren enfokea aldatzen ari dira. Poliki, poliki. Hau da, hor, lehen ex-ante modura egiaztatu egiten zuten legezko alderdi guztiak, eta orain gehiago, askoz ere gehiago ebaluatzen dute inpaktu osoa. Hau da, bizi kalitatearen ikuspegitik. Bai egoitzetako, bai etxeko laguntzetan. Hau da, zer nolako zerbitzuak arreta jasotzen diren, hori oroar ebaluatzen da, eta ikusten da inpaktu edo eragin positiboa duten ala ez pertsonen bizi kalitatean. Horren bestez, hor aurrerapen interesgarri gertatu da adibidez Alemanian, eta hor badaude kalitate ereduak, FQM deritzenak, bereziki diseinatu direnak, hain zuzen ere, etxeetan horrelako irizpideak sartzeko. Eta hori, ebaluazioaren eta ikuskapenaren ereduetan badaude aurrerapen interesgarriak eta guretzat ere ikasgai garrantzitsuak izan daitezkenak. Tira, joera nagusiak, zer nolako joerak ikusi ditugu? Badira beharra da beste batzuk ere, horretaz hitz egin genezake, beste batzuetaz, baina nagusiki hauek iruditzen zaizkigu garrantzitsuenak, ez dugu astirik denetaz hitz egiteko, beraz hauek aipatu nahi ditut. Ba, aldaketa batzuk gertatzen ari dira, etxeko laguntzen ere moan. Egia da, hor, analisia egin behar dela ikusteko zerbitzu horiek Europan nola antolatzen diren, eta ondorioz, hor, elementu batzuk aztertzera eramaten gaitu horrek. Hau da, gure papera ez da gomendioak ateratzea. Baina guk lurralde batzuetan ere, baita Euskadin ere planteatu izan da. Estrategia bat, prestatu beharko genuke etxeko laguntzarako estrategia hori hobetzeko. Eta nik planteatu nahiko nuke zein diren gakoak. Zer nolako elementuak hartu behar ditugun kontuan horretarako. Lehen bizikoa, lurralde arkitektura eta eskumenen arkitektura. Eta zehazki, udalen papera. Hor, bi gauza azpimarratu nahiko nituzke. Etxeko laguntza modelnoak, Europan aztertzen baditugu, bi eredu mota ditugu. Alemaniako edo Frantziako eredua, eta gero Jean-Jacques behar badazu zenduko nahu, baina Alemaniako eta Frantziako ereduan, udalek oso paper txikia jokatzen dute. Paper nagusia hor eskualdeek egiten dute, departamenduek eta gobernu zentralek ere bai. Eta zerbitzuak ematerako orduan, eta etxeko laguntza ematerako orduan, hor udalerrien papera, batxo batean gelditzen da, bigarren mailakoa da. Eta beste eredu batzuetan, adibidez Britania Handikoa, herrialde nordikoetako eredua, hor, udalen papera oso garrantzitsua da. Erresuma batuan, edo Danimarkan edo Suedian, gertatzen dena da, udalerriak askoz handiagoak direla. Erresuma batuan, udalak aipatzen dituen, hemen foru aldundia antzeko tamainoa gutxi gora bera. 2.000, 5.000, 20.000 bizi lagun dituzten erakundeak dira. Eta hor, laguntza eskaini dezakete beren udalerrietan. Euskadin adibidez, autonomia erkidego bakoitzak badu bere eskumen ere
eremua, Kataluniak, Gaztelak, iparraldek badu bere eremua, nor bere berezitasuna ditu, baina lurraldeetako eta eskumenen arkitekturaz gogoeta egitea oso garrantzitsua da zerbitzu horiek nola artikulatu aztertzeko. Bestalde, sarbidea. Nola eskaini laguntza hau? Nola egin sarbide hori? Laguntza diru laguntzak emanez edo beste nola bait? Nola egiten du? Nola egin behar duguri? Adibidez, Gipuzkoako kasuak zerbait esan beharko liguke, hau da, familien eskabideak ikusita eta ikusita zein puntutaraino etxeko laguntza zerbitzu zurrun batek zer nolako eskaintza egin dezaken, adibidez hori administrazioak egiten dute, ez da? Eta horrenbestez, familiek kontratatzen dituzte batzutan pertsona zaintzaileak. Orduan, hor, ikusi behar duguna da, zein kasutan eta zer nolako erabiltzaileentzat eta zer nolako egoeretan funtzionatzen duten ongi prestazio ekonomikoek eta ez horrenbeste administrazioak antolatutako zerbitzuak, bai? Eta behar bada, ikusi beharko genuke gaur egungo modeluari eutsi behar diogun ala ez. Beste eztabaida gai bat. Aukera askearen kontu hori funtzionatzen ote duen, garrantzitsua ote den, zeini laguntzen dion eta zeini ez, eta zein kasutan behar bada pertsona batzuek ez duten aukeratu nahi, eta nahi duten behar bada administrazioak kalitatezko zerbitzu bat eskaintzea. Eta hornitzaileen arteko lehiaren kontu horrek funtzionatzen ote duen ala ez, zein kasutarako eta noiz funtzionatzen duen. Beraz, kontu horietaz pentsatu egin beharko genuke. Laugarren kontu bat, nola eraikitzen da erakunde hornitzaileen eskaintza jakin bat, bai? Hau da, erakunde txikie eta hurbilekoekin, sustraituta dauden erakundeen bitartez, hau da, modu jakin batean lan egiten duten erakundeen bitartez. Hor, administrazioak aukera baldin badute pixkanaka horrelako hornitzaileen egitura bat sortu dezaketen, edo dauden edo orain arte egon diren eskaintzekin konformatu behar duen administrazioak. Eta gero, kontrataziorako irizpideak, hau da, zer nolako irizpideak esarri ditzaketen administrazioek. Kontu garrantzitsua. Beste eztabaida bat, Espainian ez dena egin eta egin beharko genukena, da, zein aukera eman behar diegu pertsonei eta familiei kontratatzeko, hau da, zaintzaila kontratatzeko. Hor, Frantziako ereduan adibidez, kasu batzuetan aukera ematen du prestazio bat jasotzeko zaintzaile informala kontratatzeko, baina kasu batzuetan bakarrik, eta Alemanian ere aukera egoten da, PFF hori da adibide bat, prestazio bat da, zaintzaile informala kontratatzeko, baina horren kontra hor ez da egoten zaintza lan profesionalik. Beraz hor, eztabaida bat dago eta eztabaidatu egin beharko genuke honen gainean. Eta amaitzen joateko, bestalde, desberdindu behar ditugu laguntza zerbitzuko atentzioak eta zerbitzu personalizatuak. Hor, etxeko laguntza, etxeko zerbitzu beharrak asetu behar direnean adibidez, erosketak egitea beharrezko izaten da, edo plantxatze zerbitzu behar izaten da, persona nagusientzat adibidez. Edo, bestalde, egon daitezke adibidez, mendekotasuna duten pertsonentzako zaintza lanak, bai? Beste eztabaida gai bat, diversifikazioa, hau da, etxeko laguntzaren aniztasuna diversifikazioa, eta arreta sorta edo pakete horietan egon behar duen malgutasuna. Gaur egun aipatzen da, neurrira egindako paketeen kontua, hartara oso zerbitzu desberdinak hobetzeko eta eskaini izateko. Eta horrela, lortu dezakegu zerbitzuen konfigurazio horretan laguntza askoz malguagoak eskaini izatea. Eta aldakorragoak ere diren laguntza motak eskaini izatea. Eta ez egotea horren lotuta kartera espezifiko batera, zerbitzu kartera espezifiko batera. Beste kontu bat, ezakit hori, hau, beste joera gisa edo identifikatu dezakegun, baina tira. Garrantzitsua da kualifikazioa, ahalduntzea, eta profil profesional berriak zehaztea. Geroz eta gehiago, kontratazio pleguetan, laguntza, etxeko laguntza etxeetan, adibidez hiri eta herri askotan, hor askotan profil berriak agertzen hasi dira, eta dagoeneko existitzen diren profesional profilentzako eginkizun berriak esleitzen hasi dira. Horretaz ezin izan dugu asko hausnartu, baina iruditzen zait funtzioen edukia eta profesional horien edukia eta funtzioa ongi zehaztea garrantzitsua dela. Hori lotuta dago lan baldintzekin eta kostuekin. Zenba balio du etxeko laguntza zerbitzuko ordu batek? Zein da bere kostua? Nola finantzatzen da? Adibidez, Alemanian. Ez gara, xehetasun horietan sartuko, baina Alemanian adibidez,
kotizazio espezifiko baten eta aseguru baten bitartez finantzatzen da. Frantzian ere badago horrelako zerbait. Nola lortu dezakegu finantzaketa nahikoa egotea eta kostu horiek zentzua izatea eta aukera ematea kobertura jakin batzuetarako, intentsitate jakin batzuetarako eta aldi berean lan baldintza egoke batzuk egotea. Beraz, laguntza zerbitzu hau kopago baten bitartez finantzatzea ere aztertu beharko genuke. Izan ere adibidez, Eskozian zaintza pertsonalak doakoak badaude, zaintza pertsonalak doakoak dira, ez dira ordaintzen, mendekotasuna baldin badago, eta etxeko laguntza eta egoitzako zerbitzua bakarrik ordaintzen dira, eta hor etxeko arretaren zerbitzua eta mantentze eta ostatu zerbitzua nolabait ere ordaintzen dira, eta iruditzen zait hor etxeko laguntza zerbitzurako kopago bat edo aztertu beharko litzateke. Hor ikusi beharko litzateke erabiltzaileen diru sarrerak, ondasunak edo patrimonioa aztertu beharko litzateke ikusteko kopago bat ezarri daitekeen ala ez. Eta amaitzeko, teknologia berrien eta digitalizazioaren eragina aztertu behar dugu, etxeko laguntza hau ezartzerako orduan duten eragina, ikusi beharko genuke digitalizazio prozesu hori benetan nola gertatzen ari den, berrikuntza zehatzik sartzen ari ote garen, egia da Euskadin SSI zerbitzua asko ari dela lantzen, laguntza zerbitzua kudeatzeko modu berriak aurkitzeko eta teknologia berrien bidez gauzak hobeto egiteko. Iruditzen zait, funtsezkoa dela, oroar zerbitzuak hobetzeko, ba, behar bada udalen esku ez dagoela, horren beste, baina beste erakunde batzuen eskutan bai, eta da aztertzea etxeko laguntza hau nola kudeatzen den etxeetan, eta zer nolako lan baldintzak eskaintzen diren zerbitzu hauetan. Nola garatu modu berriak, tresna berriak, gauzak ebaluatzeko eta gauzak zerbitzuak ikuskatzeko. Hauek dira, guk hauteman ditugun joerak, gaur egun, behar bada, edo seguru asko gehiago ere izango dira, guk guri deigarriak egin zaizkigun horiek aztertu ditugu nagusiki, baina uste dugu horiek direla gaur egungo joera nagusiak, oroar, horiek kontuan hartu behar ditugula. Iruditzen zait gainera denak direla beharrezkoak, gure azterketa honetan, behar bada beste kontu batzuk ere egon daitezke identifikatu ez ditugunak, baina tira, berrikuspen txiki honi esker, iruditzen zait testu ingurua ongi ezarri dezakegula, jakiteko hemendik aurrera ba, zer nolako esperientziak entzungo ditugun, eta Iparraldeko, Matiako, Bartzelonako, eta Gaztela Leongo esperientziak entzutean testu inguru hori kontuan hartu behal izango dugula. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Joseba, zuretzako galdera pare bat, alde batetik. Txostenak, ikerketak egin dira, Gasteizko udalean eta Bartzelonakoan ere bai. Galdetzen digute, ba ote dakizun noiz egongo diren eskuragarri eta noiz ezagutu ahal izango ditugun. Bai, seguru asko Bartzelonakoa behintzat argitaratuko da laster. Eta egia da hor badaudela analisi batzuk zehatzak direnak, eta esperientzia batzuk jaso dituzte, eta horietako batzuk behintzat laster argitaratuko dituzte. Bigarren kontua, hau ohorezko matrikula lortzeko galdera bat da. Kontu bat aipatu duzu ikuskatze eta ebaluatze sistemak sortzeari dagokionez. Hor, jakin alizango genuke, hau da, evidentzia zitze egin alizango genuke, hori behar bada zaila izango litzateke, baina somatzen alduzu ezer nolako kudeak eta formula beharko ditugun, adibidez, hornitzaile pribatuen edo aukera askearen kontu horiekin lotuta, ez? Zer nolako sistemak ematen du emaitzarik onena kalitatearen, arretaren kalitateari dagokionez bereziki. Tira, egia da, ebaluazio asko egin dela, adibidez, prestazio ekonomikoek zer nolako papera betetzen dute, eta hornitzaile pribatuek zer nolako papera betetzen dute jakiteko. Gai hau interesatzen zaio norentzako badaude argitarpen asko. Hor, deigarria da, Erresuma Batuan asko publikatu dela, eta herrialde nordikoetan ere bai. Eta nik askoz ere ebaluazio gutxiago aurkitu ditut, adibidez, Alemanian edo Frantzian. Alemanian eta Frantzian, bi herrialde horietan, eredua da prestazio ekonomikoen bitartez funtzionatzea nagusiki. Eta hor, ez dut ebaluazio eta kontestazio askorik aurkitu. Egia da, dena den, hor,
horrelako aldaketak analizatzen ditugunean, hau da, prestazioen bitartez funtzionatzen duenean jendeak eta hornitzaile pribatuen bitartez, horra dibidez, erresuma batuan horrek kontestazio handia izan du. Batez ere, ikerkuntza akademikoaren aldetik esango nuke. Eta Suedian, Suedian, Danimarkan, eta bar, hor, iruditzen zait, gainera badago ikertzaile britainiar bat Vanessa Davy du izena, eta oso ongi aztertu ditu kontu hauek denak. Eta planteatzen duena da, inzuzen ere, ba, kasu askotan, gakoa da, inzuzen ere, haren arabera, ba, zein eta nola, hau da, zer nolako pertsonei eskaintzen zaien horrelako aurrekontu individualak, adibidez, ideia hori, ez, ba, diru bat eskaintzen zaizu eta zuk erosi zerbitzua merkatuan, horrek ez du modu berean funtzionatzen denontzat, hau da, ezintasuna dituzten pertsona daude, pertsona nagusiak, laguntza duten pertsona, laguntzari gabeak, sare batean daudenak, sareri gabeak, beraz hor, prestazioak denontzat eta zerbitzu publikoa denontzat bai, baina ikusi behar duguna da, pertsona mota bakoitzarentzat zer den egokia, batez ere bere negoziatzeko gaitasuna kontuan hartuta, eta bere laguntza sareak duen gaitasuna kontuan hartuta, hau dibidez, hau da, zer gaitasun duten diru bat jaso eta merkatuan ongi moldatzeko. Pertsona batzuek badute horretarako gaitasuna, baina beste batzuek oso gutxi. Eta horrekin lotuta gainera laguntza zerbitzuak, bai, zer eskaintzen zaien pertsona horiei. Hor, ezintasunaren eta ezintasun fisikoa duten pertsonek beti eskatu izan dute zerbitzu zuzenak ez ematea haiei, baizik eta prestazio ekonomikoak ematea. Eta bizitza independentia hori xedela. Prestazio ekonomiko bat jaso eta beraiek erabili eta moldatu alizatea hori. Eta gainera, bulegoak ere sortu dituzte bizitza independentia bultzatzeko eta hor laguntza aholkularitza eskaintzen zaie. Hau da, zer aukeratu, zer kontratatu, zer ebaluatuta nola, hau da, era guztietako aspektuetan aholkularitza jasotzen dute. Tira, hor, ikusten badugu, zer egitura behar dugun, aukera askeko egitura horrek ongi funtziona dezan, ba hori daztertu behar duguna. Adibidez, herrialde nordikoetan, batzuetan, zer egiten dute, ba laburtzeko, esaten digutena da, eragin positiborik ez du dela izan guztionek, langileen lan baldintzetan. Hori adierazten dute. Noski, adibidez Danimarkan, langileen lan baldintzak, noski, erakunde pribatuak sartzen baldin badira tartean, ba jende horren lan baldintzetan horrek eragina dauka noski. Baina ez dut ikerketarik aurkitu, esaten dutenik arretaren kalitatea gutxitu dela. Herrialde nordikoetan, hain zuzen ere, lehia gehiago sartu da, hornitzaileen artean, eta ez dirudi kalitatea jaitsi denik. Ikerketa asko daude, eta denak ez doaz norabide berean. Beraz, hor, nik Vanessak aipatzen zuen hori, aipatuko nuke. Jendeak laguntza nahikoa jasotzen duenean, eta aukera askea duenean, eta zuk zeuk erabaki dezakezunean, zer nolako zaintza sorta nahi duzun, horrek abantailak ditu gaur egungo ereduen zurruntasunaren aurrean. Tira, beste galdera bat egiten digute. Aipatu izango zenituzke jardun bidegokiak, hau da, zerbitzu sozialak eta osasun zerbitzuak etxean integratzeari dagokionez? Ordua, ikusi, orduari begiratu behar diogu, eh? Ez dakit dauden unea erantzuteko, edo bestela bukaera erakutsiko dugu. Bai, hau, hemen utziko dut, Jean-Jacques ere ezagutzen ditu zerbitzuak, horrelako zerbitzuak, Frantzian dituztenak eta iparraldean, eta Martak ere noski Kataluniako kasua ongi ezagutzen du, eta Kataluniako erkidegoan hain zuzen ere integrazio soziosanitario hori oso aurreratua dute, beraz, segurazko Gaztela, Leon eta Euskadin baino gehiago, behar bada oker nabil, baina iruditzen zait, gero hitz egingo duten izlariek horrei buruz beste zerbait esan alizango digutela, beren hitzaldietan, integrazio horri buruz. Beraz, aurrera.